Eta bertze gauzatxo bat ere bai, begira hartu zazu hau. Zer iruditzen? Atorra ez, alkandora bat, bai? Bai. Bueno, futbol talde batena dela erranen dizut. Jode, orduan, erreala, nahi izango da, noski? Ba ez, atletikekoa da. Atletikena da. Bai. Mila bederatzireun eta bian, Espainiako errege koparen lehen ospakizun ofizialerako jantzi dotorea behar zutela eta kolore urdin zuridun alkandora jantzi zuten Atletikeko jokalariek. Blackburn Rovers Football Club talde ingelesak erabiltzen zituen jantziak ziren eta haiek eredu hartuta egin zituzten. 1900 eta 10ean, ordea, jantzirik gabe gelditu ziren eta Juan Elordui taldeko kideak Ingalaterrara egin beharreko bidaia profitatu zuen kamiseta gehiago erosteko. Iritsi zenean, ordea, ezustekoa hartu zuen. Ez zegoen talde osoarentzat kamiseta nahikorik. Aldiz, Southampton taldearen ekipazioaren ale nahiko bazegoela jakin zuen. Futbol jokalariek jantzi berriak behar zituzten eta Juan Elorduik taldekide guztientzako kamisetak ekarri zituen bueltan. Hori bai, guztiak marra zuri gorridun kamisetak ziren. Begiratu dena, Mercedes Arbelea, ikusizte fitxajeak ekarri zuten gaur honea. Smith, Barnes, Martins, eta entrenatzaile bezala, Mr. Shipper. Eta esango banizuek hauek danak Atletikeko jokalariak zirela? Atletik euskaldun jokalariak bakarrik fitxatzen ditu. Bueno, eta hauek ez ezkizu oso euskaldunak iruditzen? Ba ez. Ba, hemen ekarri zuten hauek, 1910an Atletikekoak zian. Ba, Liverpoolekoak emate dute, Berez etorri zian, Britania onditikan, mehatzaritza eta ontziolara lanera. Eta 1888an Athletic Kluba sortu zuten. Eta gaur egungo jokalarien izena badakizkize? Bai, Unai Simon, Iñigo Martínez, Williams. Bueno, hiek abizena pixka bat ezberdinak, ez? 1911an erabaki zuten Euskal Herritarrez bakarrik osatzea Athletic Klub.